Da gero etorri ginen ona. Ba, klaro, hemen, orduan ezago zen irratixak, etxietan, da, oingozen horren telebiztaik eta ezer. Da, oso informazio gutxi gote zen. Da, hartze zen informazioa izate zen eurak emundako da beti. Beti hartze zen militarren bat, Radio Vitoria, Radio Oviedo, eta hola, zaukaganak. Da, harek, ba, natural da horren, notizizak aldatu ikasitxuen, dana esan kontra. Gernikako bombardeioa esan sekula izen. Ezta, zerage, zelan da, anarkistak Asturianoak eta horrek, behiten izitxuen bombak eta, gu, Gernikatik etorri txau ondotik, eta dana jakin ja. Handiko gentia, galdetu, txosin gura zela, Gernikan egitea da, gorriak infini dagoena, bombak eta bestia da, gorriak. Eta pentsa bez, zintxukia, italian, alemanak, gura danak, ez da. Ba, handik egin batzuetara, tokia etxera. Gurekan familia izan gurekan karlista bat. Gurekin ez sartu, baina haitxea da hamaia zautzen zu, ebilizatezek kontuz ze esatu zuen, hostien konsinguentziago horrek etorreko xakiz da. Osea, eki xabezin nahi, ez elegien esan,